Azte santuetan Andrasko juntete ziren hemen, orduan gumiek iziten gari zen, eta guri kanpuro botaten duzko. Ez ikusteko amabirkin ikasten, kanpuro botaten duzko. Gero resultak egin jazten hasi. Orduan, umeari ez otzuen izten hori ikusten? Ikusten. Eta gero ni hasi nintzen nitiarregaz, anezonen izekugaz, da nire leguzini agurtzanegaz. Darek esan duzten, maite bizerretzireko zu behin ezertzeko, arduri hartzeko eta apurrapurkiarekin hasi nintzen, lehareko entzien bai alni zertu nuen, eta gero bakarrik hori izile zein, bai alagunduten izen duzte, da anezonek sartu zen, da anezonek azon, hospital, anezonek. Ni makalik egizio nintzen, anezonek topa ban lagunek eta enbazik. Así que maja. Orduan badeko zue segidute, nok segidu, ez da? Bai, ja lagunik ez dator. Ja gauz, sota kaballo